Urteroko ohiturari jarraituz, azaroaren 11an San Martin eguna da, baina aste barruan zenez, azaroaren 17an ospatu dute Lumoko San Martin baselizan egun berezia. Meza santua izan zen, mokautsua eta 100 lagun, 100 herritar hurbildu ziren. Tartean, udal ordezkariak Jose Mari Gorroño Gernika Lumoko alkatea buru zutela. Gogoratu, 2009 urtean berriztu zuela Gernika Lumoko udalak baseliza, baselizaren aterpea edo teilatua eta ingurua txukuntuz.